Gaur Paulo Freireren inguruko poster erakusketa egin dugu, eta hauek dira, jakendu ditugu, talde bakoitzak oso ondo azaldu ditu. Egia esan ikusgarria izan da, erakusketa. Dena oso ondo atera da. Ikusten duzuen bezala, posterrak oso askotariko estilokoak izan dira, koloretsuak. Orain lurrean daude, oinek jartzen dut tamainaz hartzeko. Hitz eragileak, kontzientizazioa, askotariko gaia jorratu ditugu. Hor ikusten dituzu, posterrak. Hitzaren irakurketa, autonomiaren pedagogia, itxaropenaren pedagogia, elkarrizketa, komunikazioa, utopia. Praxiarena ez dago hemen, baina taldeak eraman nahi izan duelako, asko gustatu zaiolako, dago kontzientzia kritikoa, hezkuntza eskatzailea, galderaren pedagogia, eta hau dena, hemen txelurrian jarrita, eta mahai gainean, hauek denak dira, ikaskidek eron artean emandako feedback ohartxoak, denak oso positiboak izan dira eta eraikitzaileak, iruzkin politak izan dituzte, eta egia esan, arreta handiz entzun dute saioa, oso ondo txandakatu dute dena. Hemen dago erabili ditugun liburuetako bat, Palabras y Pedagogías desde Paulo Freire, hauek dira alauan egindako probak, eta horrela zuzenketak egin, eta hobeto ateratzeko tamaina handian. Eta hementxe, lan bikaina egin duzue, zorionak.